Agurtardi, bideo honetan erakutsi nahi dizuet zer den Storyfy eta zertarako erabil daitekeen jakin dezazuen, jakina. Kazetariontzat oso erreminta interesgarria da Storyfy. Gogora dezagun hitz zarra dela, anglosaxoiko hitz zarra, hizkuntza zaharra hartan Storyfy ahoskatzen zen, baina gaur egun, bueno, ba gehienek Storyfy esaten diote. Ba, orain dela gutxi enpresa handi batek erosi du eta bi bertsio ditu. Ikus dezagun doaneko bertsioa zertarako erabil daitekeen eta nola kuratu aldugun informazioa, kazetariontzat horregatik da garrantzitsua. Hain zuzen, hemen ikusten dugu nola sartu, domeinua non dagoen, Storyfy, eta esan bezala hemen nire istorioak ikusten dira. Ba, erregistratzeko edo sartzeko sisteman, baldin badaukazue Twitterreko kontu bat, automatikoki pasahitzik ez duzue sartu behar, saioa hasita baldin badaukazue Twitterren, automatikoki sartuko zarete zuen Storyfy edo istorioak egin ahal izateko. Hemen nik egin dudan bezala, orain dela gutxi, sortu dut bat, hemen ikusten duguna, hause, Expo Campus 2016koa, hain zuzen ere, eta editatzeko klik egiten dut hemen, editatu egingo dut, orain konexioa, esaten dit beste betile bate badaukadala, ba, edartu, holantxe da. Interfazea oso erresa da eta goiko sare sozial guztiak begiratu behar ditugu. Asko daude, ikusten duzuen bezala hemen nahikoa da hain zuzen bilaketa bat egitearekin, Expo Campus 2016, eta beraz joan gaitezke Facebookera. Eta Facebooken Expo Campus 2016 bilatu ea zer dagoen. Ez dago ezer, baina joan gaitezke YouTubera. Eta YouTuben hor ikusten duzue informazioa. Informazioa sartzeko narraz eraman daiteke ezkerreko panelera. Eta holan ja automatikoki sartu. Kentzeko hemen klik egiten dugu eta kendu egiten da. Horren arrazo da. Eta ikusten dugun bezala Twitterren izango ditugu informazioak eta bar, interesgarriak. Hemen ikusten dugun bezala. Beraz, hartu aldu edo zein txio. Eta automatikoki sartu hemen, klik. Beraz, erraz askoan, eraman daiteke informazioa. Betiletan, niri gustatzen zait betiletan ipintzea, esate baterako txio hau, automatikoki sartuko dugu, klik, kopiatu egiten dugu helbidea, eta behin hori egin eta gero, Storyfy honetan, URL-ak bilatzeko horretan paste, klik egiten dugu, hor agertzen zaigu, eta hor klik askatu, eta ikusten dugu ja nola sartu dugu. Ikus dezagun berriro beste bat, hause, txio baten lotura iraunkorra ikusteko datan sakatu behar dugu, klik egiten dugu datan, eta hor navegatzailean daukagun lotura kopiatu egiten dugu, eta dagoeneko ja ba, egin behar dugun gauza bakarra da hemen URL-an itxatxi eta hor mentxe berton ja agertzen zaigu, hor klik egiten dugu eta askatu, eta modu honetan ba, Twitterreko bitxio sartu ditugu
eta bueno, ba, hainbat gauza sartu alditugu, baita esate baterako, ba, informazioa Expo Campus non izan den eta bar jakiteko, horretarako URL-a baldin badaukagu, ba, kutxa honetara joan behar dugu, URL-a itxatxi eta automatikoki agertuko zaigu, behin hori egin eta gero, klik, askatu eta ja badaukagu. Orain falta den gauza bakarra da ba, aldaketak publikatzea, hor daukagu, eta orain view, eta hor ikusten dugu URL-a non dagoen, hemen txe bertan daukagu, eta posibilitatea badaukagu hain zuzen ba, jendeari esateko hain zuzen ba, publikatu dugula, hautatzen ditugu pertsonak, eta ingelesez dagoena aldatu aldugu, beste hizkuntza batean ipin aldugu, edo bestela uzten dugu dagoen bezala, klik egin eta ja automatikoki ikusten dugu ba, nola kuratu dugun informazioa. Storafi beraz erabiltzen da informazioa kuratzeko. Eskerrik asko eta beste bat arte.